eta kongresuko jardunari eta harremanei begira, Sánchezen gobernuari eusten diozuen talde horren baitan ere ezin ulertua areagotu egin dela azken asteotan, talde politiko bakoitzaren interes kontrajarriak tarteko, esaterako EAJaren eta zuen artean, EAJaren eta Podemosen artean ere aurrez aurreko gordin xamarra ikusi dugu. Hor haustura baten aurrekariak ikusten ari gintezke? Ez dakit, bide bat ikusten dut nik, ez? Kontua da, inoiz baino ageriago gertatzen ari dela edo ikustarazten ari dela egun hauetan edo bolada honetan esango nuke ezker eskuinaren ardatz hori nola planteatzen denez. Eta bueno, ikusi dugu grabamen edo zerga energetikoaren inguruan, Junts, PNV, PP eta Voxekin nola alienatu diren, eta horren adierazle bada, ez? Eta lehen ere etxebizitzarekin ikusi genuen, ez? Orduan, ardatz hori martxan jartzen da, eta ez dakit bide baten lehen pausoak direla, esango nuke, bai, izan daiteke bide hori egitea, eta gertatu daiteke beste momentu batzutan ere. Egia da, indar korrelazioa dagoena kongresuan, denok ikusten duguna dela, eta momentu batzutan ardatz hori martxan jartzen dela. Orain martxan jarri da, etxebizitzarekin ere jarri zen martxan, eta hainbat momentutan ere beste gauza txikiagotan direnak eta agian estianak ikusten komunikabidetan ere martxan jartzen dira, batzordetan eta ez zenbait bozketan. Ikusiko da, nik uste bide hori ez dela Euskal Herritarrek behar dutena eta nahi dutena. Berehala helduko diogu energia enpresen gaineko karga berrezi horri, baina azken aldiko eztabaida gordinetako bat izan da justiziaren efizientziaren legearen testu inguruan EAJak bultzatutako zuzenketa bat sartu zelako, okupazio kasuetan okupatzaileak kanporatzea azkartzeko. Zuek ahalbidetu egin zenuten zuzenketa hori barruan sartzea, eta gero esan zenuten akatsa izan zela. Nola gertatu zen akats hori? Bueno, akats hori pixka komplikatua da adierazteko, baina lege horrek 1.300 emendakin zitula uste dut, 1.300 emendakin horiek batera ikusten dituzu, astezera bana ikusten, eta nolabaiteko estadilo bat edo egiten dezu, ez? Orduan oso erresa izaten da, askotan gertatzen da, lo que pasa es que ondori horik ez du izaten, bai jarri beharrian ez jartzea edo alderantziz, ez? Orduan, akats hori, bukaera arte eraman genuen eta zinean konturatu hori izan zen. Etzen momentuan guk baietz esan behar genula eta ezetz esan genula edo alderantziz, baizik eta hasieratiz etorren akats bat zela. Edo zein kasutan, gu gai horrekin gobernuarekin hizketan ari gara, beste lege baten bidez, ia posible den atzera botatzera, ez? Hor ere badago nasketa txiki bat, edo nasketa handi bat, segun eta zeinek bultzatzen duen, eta da, hau honek ez dula zer ikustekorik etxe bizitza partikularren okupazioak direnean. Hori ja badago, lehendik zegoen araututa beste lege batean, eta horrekin gu ados gaude, dagoen bezala. Hau zen, pixka bat, batez ere usurpazioa zen, aldatzen zena eta usurpazioa da, edo banketxeek dituzten etxeak, edo enpresa hundiek dituzten etxe hoiek harrapatuta dituzten hoietan. Beraz, etxe partikularrekin zer ikusirik ez da. EAJak azpimarratzen duena da, hau ez dela familia zaurgarrien etxegabetzeari buruzko ezer, baizik eta okupatutako etxei buruzari direla, eurak ez direla okupazioaren aldekoak eta zue baietz. Ez da egia, EAJak esaten duena, ez da etxe partikularren okupazioarekin zer ikustekorik. Ez dauka zer ikustekorik, hori jazta beste lege batean dijoa. Beraz, ez da egia. Eta hau diozuk, beraz, orain onartu den hau, dela jabe haundiei eragiten diena. Usurpazioa, bai. Podemosek zuei ere leporatu dizue, akatsa zuena izan zela eta orain zuei dagokizuela konpontzea, auzi honen bueltan beste ekimenen bat aurkezteko asmori baduzue? Ari gara beste lege batean ia buelta ematen zaion. Dena dela, hau
batzuk agian garrantzi gehiago eman nahi izan diote, baina bakarrikan egiten dana da moztea epeak, epaiketetan, besterik ez da. Berez lege hau justiziaren efizientziako legearen, edo zuzenketa hauek justiziaren efizientziako legearen baitan kokatu ziren. Bai. Berriki jaso ditugu justiziaren funtzionamentu oso motelak, zenolako ondorioak herritar askori sortzen dizkien, ezertan hobetzeko prozesuak azkartzeko aukerarik ekarriko du lege aldaketa honek? Espero dugu baietz. Hori da behintzate gobernuak adierazi duena, hainbat neurri onak daudela ere esango nuke, eta egia da dela mastodonte bat bezala, justiziaren funtzionamentua eta burokrazia handia dago, lanpostu gehiago beharko lirateke, erantzuteko gizarteari behar den bezala, neurri batzuk sartu dira, espero ezagun horren eragina laister ikustea juzgadoetan. Gaur Sánchezek bere agintaldiaren lehen urtearen balantze egingo du, errege leke dekretu gisa onartuko du energia konpainia handiei euren irabazien gainean aparteko karga berezia luzatzea, zuek luzatzearen aldeko zarete. Baina gehiengorik ez dago hori kongresuan konbalidatzeko? Bai, horrela da, momentu honetan ez dago gehiengorik, ez da izan eta atzera bota zuten, lehen aipatu dugun grabamen hori edo zerga hori, bertan bera geratzeko, nolabait lotu ziren interesak, interes partidistak, ze hauek ez dira herritarren interesak defendatzea, Vox PP, PNV eta Junts laurak batera egin zuten, eta horregatikan gertatu zen, bertan bera geratzea. Ez bakarrik hori, pleno berdinean ere, eta konjuntzio berdinakin, kaleratzeak hain merke ez izateko neurri bat, lege proiektu bat aurkeztu genuen, eta ura ere bertan bera geratu zen, hori ikusi zuten. Dena dela, grabamen hau beharrezkoa dela ikusten dugu, gaur egun enpresa ertain edo txikiek ordaintzen baldin badute uneko 18, enpresa handiak 5% irabazten dute eta banketxeak 3%. Nik usteet, herritarrek hau ez dutela ulertzen eta ez dela ulergarria eta lotxagarria dela, ze enpresa energetikoek azken urteotan zerga hori indarrean zegoenean beraien etekinak bikoiztu eta hirukoiztu egin dute. Zergatik kentzen zaio orain hori orduan. Espalin bada, oraindikan irabazi gehiago nahi dituztela eta beraiei men egiten zaiela, ez? Hau ez da herritarren defensarako egiten den zerbait. EAJak dioena da, hau baldintza hauetan luzatzeak, kontzertu ekonomikoarentzat galera dakarrela, zerga bihurtuta Euskal Ogasune kobratu beharko luketelako eta era honetan ez delako horrela gertatzen. Bai, ez da horrela gertatzen gramamen bat den neurrian, baina gure proposamenean badago sartuta eta erantzita dago, hau impuesto bezala, zerga bezala bihurtzea. Hori dagoena. Beraz, bide hori egin behar den zerbait da, gaur momentuan, gaur ezin da impuesto bat jarri. Bai bide bat egin daitekela. Ordune, claro, horren ondoren, ze ondore estatu behar dugu. Obedela ez egotea zerga hori grabamen bat izan da ere, eta edozein kasutan, egia da rekaudazioa, ez dagokiola, ez Foru Aldundiei, ez gobernuari, baina Euskal Gobernuari esan nahi dut, baina bai jasotzen dela, ez? Eta denodakigun bezala, datorren urteko aurrekontuetan, EAeko aurrekontuetan, ez dakit zenbat ziren, ez dakit 16 milioi edo ziren, zerga horretatik eratorriak, beraz dirua bueltatzen da, nolabait esateko. Eta egia da, gu ere horren alde gaude, impuestoa zerga, grabamen hori zerga bihurtzaren alde, baina, claro, uste dugu ez dagola inolako logikarik hori zerga den bitartean, zerga ez den bitartean, ez mantentzea, ez da arrazoizkoa, ez da arrazoi logiko bat. Gobernua bi aurpegirekin ari da jokatzen negoziazio hauetan, batetik Juntsi agindu ziolako zerga hau amaitu egingo zela, edo grabamen hau amaitu egingo zela, aldiz Podemosi izan zion kontrakoa.
Bueno, ez dakit horrela izan zen, hain justu ere. Hain garbia uste etzala izan. Itzetako jabarduretan egongo zen agian. Negoziaketetan, zuk adostea edo azkenian esatea bale bakentzen dut, edo ados horrela ingo dugu, eta beste bat bestea. Gurekin bai akordio bat lortu zuela, gurekin, RC eta Benegarekin, eta izan zen, urtarrilaren batean zerga horren beste dekretu bat egongo azala. Orduan, bueno, horren baitan gaude eta hori da aterako dena, ez? Gaurko Ministro Kontseiluan, gero diputatuen kongresuak hilabeteko epean berretsi beharko du, eta hortarako momentuz behintzat ez dago gehiengorik. Bai, eta gaur bertan ere gobernua beste dekretu bat onartuko du, eta da oinarrizko horien artean, gurekin akordatutako beste hainbat neurri ere daude, onartu zuen ere oinarrizko horniduren mozketak debekatzen hori luzatzean, neurri hori luzatzea, EH Bildurekin lortutako akordioaren bidez, eta baita ere bono sozial elektrikoa deritzana mantentzea ere. Eta kiden artean giro hau izan da, hain gai garrantzitsuetan elkar ulertzea ezinezkoa izan da, egingarri da aurrekontu batzuetarako negoziazioetan akordio orokor batera iristea? Posible da aurrekontuetarako negoziazioak arrakasta izatea? Begira, niko hain dela hilabete bat esaten nuen pakete fiskala ateratzen balin bazan, aurrekontuak egoteko aukera gehiago zeudela. Nik zailtasun gehiago ikusten ditun pakete fiskal hori aurrera ateratzea beste zerbait baino, ez? Eta hori atera da moduan, baina uste eta aurrekontuak erresagoak direla pakete fiskal hori ateratzera baino, orduan. Bai, uste baietz. Zuekin ze puntutaraino dago iritsita negoziazioa aurrekontuena? Nahiko aurreratuta dago, ez gara hasten zerotik, lehengo urtean bertan bera geratu ziren, eta hainbat gauzaia adostu genitunak, bere hortan mantenduko ditugu, eta uste dut, behin martxan jartzen balin bada makinaria hori, nahiko azkar joan daitekela, gure aldetik behintzat. Arazoak nundik etor dakizkioke? Ez dakit. Momentu honetan gobernuari arazoak toki guztietatik etortze zaizkio, eta zaila da pentsatzea lasai joango dela, ez? Nik uste dut ez dala izango lasaia, eta gauzak komplikatu egingo direla etengabe. Orduan, agian naiz eta nik horrela ikusi printzipioz aurrekontuak erresagoak izango direla, pakete fiskala baino, behintzat hain iskanbila ez dela egongo, baino agian luzatzen da asko, eta azken momentura arte ohituta gauden bezala. Zuen kide da diputatuen kongresuan RC, eta egin duten kongresuaren ondoren Uriol Junquerasek hartu du berriz ere alderdiaren buruzagitza. Aurre ikusten duzu RCen estrategia aldaketa bat egon daitekela Sánchezen gobernuarekiko? Ez zait iruditzen. Uste hildo beretik jarraituko dutela, orain arte mantendu duten hildo beretik. Ez dut uste aldaketa hundirik egongo denik. Eta Podemosen kasuan, Podemosek bere oinarriei egin dielako galdeketa, baldintza batzuk betetzen espaziren, aurrekontuak negoziatzerik ez zuela mereziko esan. Ez azkenean, galdeketa hortan irten diren baldintza horiek betetzeak ez dirudi oso egingarri Sánchezen gobernuarentzat. Iruditzen zaizu Podemos ari dela hau handiarekin gauza bat esaten, eta gero ahalbidetzen gobernuak aurrera egitea? Egia da, kongresuan zenbait alderdik daramaten estrategia dela agian posizionamentu politikoa edo lehenestea akordioak baino, ez? Eta momentu batzutan balantzan jartzen dutena da posizionamentu politikoa, eta horrekin aurrea tiratzen dutela. Eta gero ez da lehenengo aldia izango, beste alderdi bat baino gehiago da, horretan trebea dena, gero ezerezean edo asko ze gutxiago da lorpena, ez? Baina, bitartean komunikabidetan tartea dute, eta agian hori da, beraien estrategian nahi dutena, ez? Printzipioz gu ez gaude horretan, ez dakit bakoitza oso zilegi da, bakoitzak bere estrategiak mantentzeko eta ikusteko nola komunikatzen duen eta nola egiten ditun gauzak, guk uste dugu nahiko iskanbila badagoela, eta hobe dela akordioak egiten ari garan bezala egiten, ez? Isilpean eta behar danean esaten dugu eta kito, ez? Baina iskanbila gehiago sortzea uste dugu ez dela egokia.
Lehen aipatzen zenuen gobernu honi bazter guztietatik etortzen zaizkiola arazoak, epaitegietan auzi desberdina daude irekita, Sánchezen beraren emaztearen edota anaiaren kontrako auzibideak, aditu askoren arabera bide luzerik izango ez dutenak epaitegietan, fiskal nagusiaren kontrako auzia ere hor dago, Ayusoren bikotekidearen datuak filtratu izan aleporatuta, eta gero ustelkeria kasu zatarragoak izan daitezkenak, Abalos, Koldo eta Aldama protagonista dituzten auziak. Zuen irakurketa kasu hauetako bakoitzari buruz zein da? Neurtzen duzue gobernuaren zintzotasuna kasu hauek izan dezaketen bidearen arabera? Bueno, oso zaila da, ez, horrei, eta oso zaila da gainera kasu hitz egitea gai honetaz. Azkenian, anabasa badago, eta ja galduta gaude. Nik uste, jende guztia dagola galduta, espalin bada, oso fin jarraitzen duena prozedura bakoitza, ez. Estrategia bat dagoela gobernu honen kontra eta judizialki erabiltzen ari direla hainbat epaile gai hauek, hori ere bistakoa den bezala. Beraz, nik oso zalantzan jarriko nituzke hainbat eta hainbat ekimen daudenak gaur egun, eta batez ere nundik datozen ikusita, eta zelagunak dituzten, ez, zenbait momentutan. Beraz, bueno, kasu bakoitza izan daiteke desberdina, baino iruditzen zait, anabasa horretan oso orokorra dela, funtsean zer dagoena, eta gero, bestalde batetik ere, hainbat akusazio egon dira, eta gero ikusi da ez direla egiak, ez? Orduan, denbora pasa ala, gauza gesten ari dira, eta frogak ere ez dira ikusten zenbait momentutan, beraz deklarazio asko, gauza harrigarri asko epailen aldetik ere gertatzen ari dira, eta guzti horre desde luego ez digu konfiantzarik ematen. Eta alderdi sozialistari begira badaukazuen marragorriren bat, babesa ematen jarraitzeko, alegia, argi dago zuen helburua legealdiak irautea dela, sozialki honek onura dakartzalako eta alternatiba okerragoa litzatekela uste duzuelako, baina noiz arte eutsi, ustelkeria kasu horietakoren bat benetakoa dela frogatuko balitz eta gobernua edo alderdi sozialista zipristintzen duela, planteatzen duzue babes hori momenturen batean amaitzea? Bueno, ikusiko dugu, ez, horrelako kaso bat, evidentea eta begibistakoa gauzatuko balitz ikusiko genuke orduan, guke ustelkeriaren gure jarrera, ustelkeriaren kontrakoa erabatekoa da eta garbia da, beraz hori emango balitz, ikusiko genuke, nik uste momentu honetan ez dagola, inolako zantzurik hori horrela izango denik, ez. Beste alde batetik, gobernu hau mantentzea guk uste dugu, nolabaiteko ardura ariketa badela, ardura politikoaren ariketarekin lotuko nukenik, nik lehengo astean, plenoaren ondoren, PP eta Vox txalotzen ikusi nitunian, eta txalotzen eta pozik Junts eta PNV-rekin lortutako garaipen, nik garaipen komila tartian esango nuke, baina garaipen hori txalotzen eta ospatzen, zer pentsatua eman beharko lukela uste dut, ez? Gehiengo alternatiboa ospatzen ari ziren, eta horrelaxe adierazi zuen Juntsek, eta Junts ez barkatu, Feijok horrelaxe adierazi zuen, prestatzen ari direla eta lehen pausoa izan daitekela gehiengo alternatibo hori eta bide hori egitea, ez da Euskal Herritarrek nahi dutena, eta ez da ere Euskal Herritarrek behar dutena. Baina uste duzu gehiengo alternatibo hori modu iraunkorrago batean edo etorkizuneko bestelako batura batean islatzeko badaudela esate baterako konbertsazioak? Konversazioa baino gehiago pausoak ematen ari dira. Nik uste lehenengo urratsak izaten direla bide bat egiten dutenak, izan daiteke edo ez, baino badakigu zein den nora garamatzan bide alternatibo hoiek, eta nik uste lehen pausoak ematea bide horretan arriskutsua dela, eta ardura gabekeri handi dela. Beste alde batetik ere, bai uste dut, Junts momentu honetan ez dela usartuko, bai tenkatuko dula dana, tensionatuko dula, baina, eta uste horretan dagola, baina ez dut uste momentu honetan gaur egun pauso hori emateko prest dagoenik. EAJak orain arte oso argi esan du, Vox dagoen ekuazioetan berak ez duela parte hartuko, iruditzen zaizu jarrera hori aldatu egin duela? Ez nuke hori esango, baina nik uste dut lehen esan bezala, batzutan
kostatzen dena dela lehen pauso hori ematea, ez? Eta nik lehengo plenoan ikusi nitunak ikusita, kezkagarria dela iruditzen zait, eta uste denon ardura dela, gauzak gure herritarrentzat arduraz egitea, eta beste bizimodu hobe batean pentsatzeko ahalegina egitea. Lehen esan duzu baikortzarera aurrekontuen negoziazioarekin eta onarpenarekin autogobernua berritzearen inguruan, testu inguru hau izan da, eztabaida alderdien artekoa ze puntutaraino gaiztotuta dagoen ikusita diputatuen kongresuan, baina hemen modu diskretoa bada ere Euskadin hizketaldiak hasita daudenean, legealdi honetako gehiengoak ezer esanguratsua, ezer ausarta, jauzi bat izango den ezer egiteko onartzeko aukerarik ikusten du? Bai, aukerak beti daude. Eta gainera, beste datu badugu, eta da gauzak egun batean modu batetara ikusten dituzula edo gertatzen direla, eta handik biegunetara erabat desberdinak daudela, eta gauza asko gertatzen ari direla, abiadura handian, eta gaur posible dana ez da posible urrengo egunean, baina alderantziz ere bai. Beraz, hain ez egonkorra den garai batzutan, alde onari behiratzen diot, eta gertatu daitekela, eta noski baietz, eta behintzat, Euskal Herria Bildu hemen horretan aleginetan ari da, ez, EAN, eta nik uste aukera badagola. Gaur egun parlamentuan dugune gehiengo soberanista handiena dugu, eta aukera hori aprobetxatu inbarra dago. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren diputatuen kongresuko bozeramailea. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Eskerrik asko zuei.